Nik uste gehien erosten duten produktua dela jalea real. Bai, nekerako, defensak indartzeko, sistema nerviosorako ere, baina orokorren jalea real, ezagunena. Zein da dendan inoiz eskatu dizuten gauzarik arraroena? Eskatu jaten gauzarik arraroena izan zen oin dela, nik uste 10 urte hola, etorri zala kanpoko tipoa, nik ez nuen ezagutzen, eta eskatu zidan Viagra natural antzeko bat, zeukelako zita bat, zeukelako 3 bat, trio bat. Bai, hori izan da arraroena. Gauza da, ez dakitala, nola jonzitzaion zalektik etzan bueltago. Eguneroko bizitzarako 3 produktu natural bakarrik gomendatu alba zenitu, zeintzuk izango lirateke eta zergatik? 3 produktu aukeratzea ez da erresa, zati, aukera oso zabala dago gauza oso ezberdinentzako. Orduan zaile da, baina, hola 3 esateagatik esango nizuke magnesio, oso garrantzitsua muskulondako, sistema nerviosorako, deskansorako, fatigarako oso interesantea. Eta etxe guztiarako nik gomendatuko nuke olio esentzialekin botikin bat eta difusore bat. Aromaterapiakin gauza asko landu eta lortu daitezkelako lasaitzeko, alaitzeko, energia rekuperatzeko, defensak igotzeko, katarrontzako, oso gauza ezberdinentzako etxean beharrezkoa diela, eta difusorea pixka gauza beragatik. Difusore batekin eta nahasketa ezberdinak erabilita oso ambiente ezberdina sortu daitezke, oso gauza ezberdin lortzeko. Gaizkilo egiten duen norbaiti, ze produktu natural gomendatuko zenioke? Norbaitek arazo baldin baditu loikeko ez da horren simple produktu bat aukeratzea. Orduan, gauza guztitan bezala bilatu beharko zen zein dan arazoa alden soluziorik hoberena emateko. Baina, loikeko erabili daiteke melatonina, oso famosoa, niretzako hor, matizak dare, melatonina erabilia ez erabiltzeko, valeriana, pasiflora, aceite esencial de lavanda, bergamotazko olioa ere, depende ze arazoa dan, horratik, importantea da pertsonarekin itzaitea. Internet bidez, osagarriak aholkurik gabe erosten dituen norbaiti, ze aholku emango zenioke? Interneten bitartez osagarrik erosten duen norbaitentzako batez ere aholku jaso gabe, inungo aholkuri jaso gabe, esango nioke osasuna nahiko garrantzitsua dala horrelaiteko. Batzutan jendeak ikusten du internetez merkeago irtetzen dala, beti ez dala hola, baina gauza garrantzitsua da. Naizta produktu naturalak izan kontrako efektuak ere izan ditzazkete. Orduan, ondo dago aholkua jasotzea. Zein da gehien gutxiesten den produktua? Komilasen artean gutxien baloratzen dien produktu batzuk igual izan daitezke olio esentzial batzuk. Olio esentzial guztik ez daukete prezio berdina, eta badauke batzuk dauketela prezio, altugo bat. Orduan, ulertzekoa da jendeak orokorren ez ulertzea nondik datorren prezio hori, zergati dauken, ze balioa dauken olio hori. Orduan, normala da, baina bai hori izango litzateke. Bai. Zein galdera egiten dizute egunero dendan? Egunero agian ez diate galdetzen, baina beste egun batzutan, behin baino gehiagotan, izaten da, ea ni naizen edo nire aizpa. Zein galdera egingo zenioke ilindiko hurrengo dendariari? Zure negozioan izango ez balitz, orain dagozun negozioan izango ez balitz, nun gustatuko litzazuke egotea lanen. Izan ditzazken, jasos. No. Ya me atascaba, ya no. Y me he movido. Toma falsa.